Hasi ginen apurbet aula, baina gero eta indartxo gaude eta azkenengo partidak oso finkoak ari gara. Irazten dugu batez ere entrenamendu oso onak egiten dugulako eta taldeak sinesten du. Taldea oso sendo dabil, oso gatza da guri minitea partidutan, da hori gertzen da bai entrenamendutan. Hasikeran talde galtzailea ginen, partiduak hor 50 egonda, beti galtzen genuen. Eta oin aldrebez, azkenengo bi partidua ganera ez gara oso ondo ibili baloiagaz erasoan, hor finko gauz eta hori emoten dugun sentsazioa edo da talde handia garela. Osea, gitxi egin dabe partiduak aurrera ematen dugu. Jokalariek hasten dira 5 urtegaz eta penagarria da 18 urtegaz kanporatzea. Orduan, ugoko taldeak izan behar da, ugoko jendearentzat, nik uste dut. Beti eduki behar dugu 4-5 jokalari kanpotarra, baina, onak izaten direnak. Baina gehienezkoak ugoko izan behar dira. Atletik modun, baina herrian. Gero eta herriko jokalari gehiago ekin da, gero eta jende gehiago etortzen da partiduak ikusten, horrek laguntzen dau, gero bebai zelaian egonda, herrikoak izen da, lagunek izen da. Erraz hau da besteengatik lan egitea, nik asko eskertze dut nire alboan herriko jokalarek eukitea. Datorren urtean oso ilusioz hasiko gara eta ez dugu muga bat jarriko. Noraino helduko garen. Jarraituko naiz entrenatzailea izaten eta gauzak ez dira lotzen momentutxu batean eta normalean 2-3 urte behar duguz sendotzeko proiektua eta gero noraino, baina nik uste dut mimbre onak dakagula. Entrenamendutan gure ganen ibiltzen da, ez benetan. Erremedi. Uneko unera gabiz, igertzen da partidutan da oso gustora. Gure bai gure artean horreri buruz dugu berba da oso posik gauz jakin da datorren urtean gure gaz ibilko dela. Ugautorra gara, guztiok, eta hori da elkarrekin garelako horregaz.